bai, saiatzen gara nolabaite jaiarekin zerikusi zuzena duen nolabait hobetzen, edo herriarekin edo, eta aurtengoan, ezinbesteko azan ezbait okatu behar zitzaion, eta aurtengo izango da, Jose Mari Oiartzabali egokitu zaion urtea, bai? Dakiz, beti bezala, testu txiki bat daukagu, ikusten zure konbidatu pila bat ditugula, omenaldi egiteko laguntzaile pila bat elkartu ditugu, eta saiatuko geha harin eta atseginen egiten, bai? Mila esker etorri zareten guztioi, musikariei, dantzariei, eskobeteroei, festazaleei, handoengo elkartetako ordezkariei eta zuei ere bai. Udalari ere bai, badakigu hemen udal ordezkari batzuk badirela, haiei ere eskerrak emaneko hori. Eta mila esker, Jose Mari Oiartzabali, bere emazteari, eta bere bi alabei, minditugula, hiloekin batera, aurten, bere protagonista, beste urtetan hemen izaten dira ere laguntzaile. Hemen gauden guztiok ezagutzen dugu Jose Mari. Goizara berandu, berarekin tratuan jarri behar izan dugu, andoaren ekimen kulturalen bat edo bestean martxan jarri nahi izan denean. Eta orduan, konturatu izan gara pertsona eskuzabala dela. Onbea eta gertu-gertukoa. Beti prest dagoena, bere sorben intelektuala eta ahalegin pertsonala andoaingo herriaren zerbitzura jartzeko. Gazte-gazteratik, Jose Mari bere aitaren arrastoari heldu zion. Musikari ospetsu izan zen Jose Mari Oiartzabal zigarani. Honek, akordeoarekin edo trompetarekin, hamarkadetan dantzan jarri zituen zenbait belaunaldi. Bikain asko alaitu zituen makina bat herri eta auzotako jaiak, Los Alegres Jazz bandarekin batzuetan eta bestetan bakarrik. Bada, okerrik gabe esan daiteke semeak aitaren espirituari eutsi diola. Musika irakasle gisa batik urte batzuk erretiratu zela Donostiako musika eskolatik. Baina jubilatuaren titulua eduki arren, gizona ez da egonean egotekoa. Bihotz barruan darama musikarekiko maitasuna. Bihotz barruan bere jaioterrian doan eta bertako jendea. Eta horrez, ezin muzin egin musika sormenari. Era horretan, ez da ritzeko atopatzea Andoainen urtetan zehar antolatzen diren kultur ekimenetan. Musika sortzari bezala, musika taldeetako zuzendari bezala edota besterik gabe isirantzeko antolaketa lanetan. Alde horretatik, azken urtetan batez ere, konta ezin ara pieza eskeni izan dizkio Andoaingo herriari. Izan pertsona konkretuei, izan gizataldeei, izan auzoei, izan paraje naturalei, izan elkarte kulturalei, gastronomikoei. Luze joko libuke sortu dituen abesti guztien tituluak izendatzea. Baina bi bintzak ekarriko ditugu gogora. Zehazki bat Sorabiako auzoari egindakoa, eta bestea, bere jaiotetxe izan dudan, Jose Mari Iturtza pelotari horien. Horren bestez, auzoa batek eskaintzen dion omenaldi hauxe Jose Mari, izan beti zuretzat pizgarri. Jarraik ezazun Andoaingo kultur ondarea aberazten, gaur arte egin duzun bezalaxe. Momentuari, ohitura gaunez, zapia jarriko diogu.
Vale? Ara zuten. Kaixo denei. Azteko eskerrak emaniko nizkieke festen antolakuntzari, Aitor Benimuzeri, Aitziber, gaur parte hartzen ari diren musikariei, elkartetako danborronei eta bertaratu zareten guztiek. Zorabidearen inguruan oroitzapen batzuk ditut. Nire aitona, Joaquin Oyarzabal errazti, iztuitza txiki baserrikoa zen. Nire aita urtero etortzen zen Zorabideako festak musikaz alaitzera. Beti gustora, jasotako harrerarekin. Festa hauetan, askotan, gaua pasatzen zuen Maria, bere leguzniaren etxean. Maria, Aitziber, gaurko aurkezlearen amona zen. Bezarka handi bat Zorabideako nire senide guztiei. Aldeko alizako kulturarekin batera askotan etortzen zen festetan hitze bezala, abestera, editaletara. Lasalle, nire eskolan, ondo portatzeagatik sari bezala Zorabideara etortzen ginen. Beratzean, argo tartean futbolean aritzen ginen eta Elizako orbaren kontra pelota. Aurrerago festetan, Andaiko bandarekin batera kontzertuak ematen genituen eta orkestinarekin bailabeak. Azken urte hauetan Zorabideara berriz gerturatzeko zartea izan du festetan parte hartu. Zorabidea beti egongo da nire bihotzean. Gora Zorabidea!